KoNet Mondragon Unibertsitatearen doako aplikazioa da, Android eta iOS sistemetarako. KoNeten helburua da Mondragon Unibertsitateeko komunitateak, hau da ikasle, irakasle edo kolaboratzaileek, sarrera errazago bat izatea unibertsitatearen zerbitzuetara. Eskaintzen diren zerbitzuak horregatik ez dira bakarrik alderdi akademikoarekin lotutakoak, bizitza unibertsitarioarekin erlazionatutako zerbitzuak ere badaude. Gainera, aplikazioa pertsonalizatu egin daiteke. Norberak erabiltzen dituen zerbitzuak mantendu ditzake eta gutxi erabiltzen dituenak edo erabiltzen ez dituenak kendu. Eta web bertsioa ere baduenez KoNetek ordenagailuz ere kontsultatu daiteke.